Iraitz, arratsaldeon, ze moduz? Arratsaldeon, ondo, edarto? Bidai batetik zatoz. Terri zaugarri. Azken aldia orain astetxu bet, parrandera zein zen, Maritxuka joire, eta orain bidai batetik zatoz. Eta aste betin gauza asko egin dituzu. Bai, iruditzen zait aurreko osteguna, ez dakit, ostegunetik pasa direla gutxien ez 3 aste edo lako zerbait, hainbeste gauza tokatu zaizkituela parea, baina bai, bixamonarekin. Bueno, irudi ederrak utzi dizkigu aurtengo Maritxuka joi, beti, arrasatan sekulako festa egoten da, baina bestak beste, Jaizkibel konpainiaren irudi ederroiek ikusi ditut, eta Txarlo Zaparrada kalietan eta, bestelako irudi batzuk ematen baditugu gure kalietan be, haintxarto bez. Bai. Gauza interesgarri buruz hitz egingo dugu, gainera, Amsterdamen egon zara, plazerra beti da Amsterdamen esango dugu, baina lanien. Bai, eta lanaren aitzakian onartuko dut egun pare bat niretzako ere hartzeko aukera izan dudala. Behin bertan egon da. Behin bertan egon da, bizikleta kriston buelta, ipurdiko minanekin ere bueltatu gara, azkenean ohitura faltaregatik eta, baina iri zoragarria da, egia esan iri zoragarria da, baina aitzakia lankontuengatik, jardunaldi batzuetan parte hartzeko gonbidapena jaso genuen, emun aholkularitzan besteak beste lan egiten dut ere bai, eta genero aholkulari, genero berdintasuneko aholkulari naizen einean edo, aukera eman zidaten jardunaldi hauetan parte hartzeko, Bergarako Miguel Altuna Institutuak parte hartzen duen programa baten arira, dela emakumeak, edo genero gaiak, emakumeak, horrela esango dut, emakumeak, eta zientzia eta teknologiaren inguruan hausnartzeko jardunaldi batzuk, eta hantxe izan ginen atzo Euskal Herriko 11 eragile, edo jende mordoxka bat izan ginen bertan. Gogor asko egin duzu eta zure buruari eragin bebai. Bai. Zuerte daukagun bebai, gauzen lekuen egonda, gauza batzuk egiteko edo ez? Bai, eta benetan, ez dakidan usto jarrera kontua dela, baina egunero gauza pila bat ikasi daitezkela, eta nik horrela bizi dut, edo horrela, begiak handi jartzen zaizkit, pixkat, sekula behar bada, handiago, bai, errez utzi dut, ezta? Begi politxek, bai, handizek. Ez baina, egia da ez dakit, igual badukat orain indik neskatilaren kuriositate hori, ez da, behar bada sekula pentsatu ez duzun gauza batzuetan pentsatzen jartzen zaituztenean, behar bada beste leku batetik astezarelako begiratzen, ez da. Eta, engendering STEM izeneko jardunaldiak izan dirauek, engendering, izango litzake generotzen edo genero bihurtzen STEM, dela ingelesezko akronimo bat, eta direla zientziak, hori da ez, science, technology, teknologia, ingenieritzak eta matematika. Eta orduan, programa honetan parte hartzen dute Euskal Herriko Miguel Altuna Institutuak, Eskoziako beste institutu pare batek, unibertsitatea, college badago tartean, eta herbeeretako beste ordezkari batek. Eta hauek dabiltzana da pixkat kezkatuta Europa mailan, Europar Batasuna eta maila instituzionaletik, aurre ikusten ari dire datozen 10 bat urtetan, Kriston lan pila etorriko dela esparru hauetan, sektore hauetan, ez da, teknologiari, zientziari, ingenieritzari eta matematikari lotutakotan, hau da, aplikatuak, zientzia aplikatuei dagokienean. Baina ikusten ari direna da, eskulangile mordoa faltako direla Europa mailan horretarako, eta ikusten ari direna da gainera bereziki oso emakume gutxik parte hartzen duten sektorea dela. Orduan ari direna da, pixka eta hausnarketa bat egiten eta aztertzen, nola bai eskolatan, nola egin daiteken aurre emakumezkoak sektore hain maskulinizatuta jarraitzen duten esparru hauetara edo sektore hauetara etortzeko, eta era berean, enpresetan lan egiten dugun edo enpresekin lan egiten dugun beste eragileak ere, gonbidatu gaituzte, gai honen inguruan hausnartzera. Bosa interesgarria eta eskoletan egin beharkoa, iruditzen zaidalako, lehenengo minututik emakumeok jasotzen dugun informazioa gure bizitzan eta gizonek jasotzen duten ezberdina dela, etorrek ekarten digu ustez egiten ditugun aukerak, askatasunez egiten ditugula pentsatzera, baina azkanien programatuta gaude batzuk eta beste batzuk, gauza batzuk egiteko eta beste batzuk egiteko. Orduen, hau, normala dela erakusten badigute, iritsiko da momentu bat bai normaltzat hartuko duguna? Bai, kontua da, niretzako berezik izan dela, gai honekin lotuta gainera pixkat hori izan, atzo aztertzen genuena. Azkenean, jaiotzen garenetik kriston bombardeoa daukagu eta genero estereotipoen marko ikaragarri baten barruan gaude kokatuta, ez da? Ez da jaiotzen garela batzuk gaitasun gehiagorekin jakintza edo ezagutza batzuk garatzeko edo bestea, baina bai oso txikitatik bideratzen gaituzte, batera edo bestera, ez da? Horra dago adibide bat, bide oso interesgarri bat, Ingalaterrako ikastetxe batean egin zutena 5-7 urteko umeekin. Eta hori galdetu zieten adibidez, marrazteko suhiltzaile bat, zirujau bat, eta ez dakit hirugarrena zen zen, eta pilotu bat. Eta 5-7 urterekin, eta hauxe da bideoa, gaztetxoek pintatu zituzten guztiak gizonez, gainera galdetzen zieten zei zen jartzen dizu, eta dena ziren James, John, ez?
Eta gero momentu batean, eskolara ekartzen dituztenak emakumezkoak dira. Hau da, 5-7 urterako jada, genero estereotipoen arabera sailkatzen ditugu ofizioak. Eta atzo adibidez komentatzen zuen aditu batek, 14 urte, bigarren hezkuntzara salto egiten denerako, jada emakumezkoek edo neskatilek ikusten dutela euren burua horrelako gaiak ez direla eurentzat gizonezko direnak. Eta behin aukeratu behar denean, kasu honetan Ingalaterrako datuak ematen zituzten, aukeratu behar denean ze lineatatik jarraitu, 25% jaisten dela emakumezkoen tasa horrelako langintzetan. Eta kontua da, estemak kontutan hartzen baditugu da teknologia zientziak eta horrela dela, baina beste aldera joaten bagara, osasun zientziak, zaintzarei lotutakoak, gizarte zientziei lotutako besteak, hezkuntzari, zenbakiak guztiz aldatu egiten direla, ezta? Orduan hor, programazio sozial kulturala badago, ez? Geuri eskatuta marrazkiak egiteko? Pilotu bat gizon egingo genuke, soldadu bat gizon egingo genuke? Zalantza, hor da gure Amelia Barkinek egin zigun, klase bat eman zigun pixkat hizkuntza inklusiboaren inguruan, eta oso kuriosa zen, ze karo, euskara berez ez omen da hizkuntza sexista, ez da, hizkuntzak ez dira sexistak, erabilerak dira sexistak, eta berak egin zigun adibide hori izan zen. Zerrenda bat bota zuen, esan zuen, bakoitza pentsatu ezazue. Zerrenda bat bota zuen ofizio mordo batena, eta esate ziguten pentsatu zer irudikatzen duzuen, ez? Pertsonetaz hitz egiten dugu, baina ez ditugu pertsonak irudikatzen, gizonezkoak eta emakumezkoak irudikatzen ditugu, ez da? Orduan hor, umetatik oso programatuta daude hori horrela izatera. Eta 5 urteteko langa esan dut, ze 5 urtetik lehenago, umeek inungo arazorik ez daukate eurak superheroi, printzesa nahi dutena izateko. Baina momentu batean klak bat dago, ez da? Eta adibidez, honekin lotuta, ze behin gai hauentaz hitz egiten da zergatik sektore batzuk dauden maskulinizatuagoak, beste batzuk feminizatuagoak, eta bate galdetzen zidan, hau txarra zen, ez? Behar bada gaitasun desberdina genituela. Eta karo, horra daude 2 puntu. Bat, hau, gizarte bakoitzean desberdina dela, ze gu justu Europako markoan ibili gara aztertzen, baina begira ibili naiz, ez? Adibidez, non daude emakume ingenieri gehien? Eta, ez da paradogikoa, pixkat badauka ibilbidearekin lotura bat, baina munduan tasarik altuenak ematen dituena gaur egun Errusia da, Rumania da, horrela Afrikako hainbat herrialde dira. Zergatik gertatzen da hori? Justu lehenengo biak aipatu ditu denetan, seguruenera hamarkada askotatik, ez da, sovietarroi batasun ohiko herrialdeak dira, hor ikusten da, estatu estrategia bat egon zela, lehenengo astronauta emakumezko bat erisko bare, Errusiarra zen, ez da kasualitatea, gaur egun oraindik ingenieri emakume pila bat ematen dituen herrialdea da, baina da, seguruenera, hainbeste hamarkadatan egin den estatu estrategia baten emaitza da, ez da? Eta kontrara adibidez, Noruega bezalako herrialde baten, ustez, genero pixkat arrakalak gutxien daudenetan, segregazio, ikasketetan dagoen segregazioa, omen da ikaragarria. Orduan, badauka honek zer sustatzen den, zer bultzatzen denekin ikaragarrizko lotura dauka, ez? Herrialde bakoitzean aldatu egiten da. Aldatu egiten bada, horrek esan nahi du aldagarria izan daitekeela hau ere bai. Eta zergatik aldatu behar den? Batez be hori, eta ez galdu haririk, hau oso interesgarri dago eta entzuten abiltze gogoz. Batez be hori, aldagarria bada, ez da horrela dela. Hori da. Aldagarria da. Hori da. Eta ikasia da, soziala da, soziala da, gure eredua da, beste eredu batzuk existitzen dira. Bai. Eta karo, honek daukan arazoa parekidetasun ikuspegi batetik da. Esaten ari bagara, soldata arrakala hundia gabiltzala, hein handi baten segregazio honegatik gertatzen da. Zergatik, industria, teknologia, ingenieritza esaten ari garena, bizigaren sistema kapitalistan bizigara. Eta motore ekonomikoa gai hoiek dira. Herrialde baten azkenean, produktibitate industrialak da azkenean motor ekonomikoa eramaten duena, eta gure herrialdetan horrek zer esan nahi du. Sektore horiek direla adibidez soldatarik altuenak dituztenak. Eta gainontzekoak beste. Orduan zer gertatzen da? Sektore maskulinizatu. Soldata, prestigioa, boterea horrek dakarren zokalu zeuzti. Hori da. Orduan zer gertatzen da? Sektore maskulinizatuak daukala hori. Eta sektore feminizatua direnak, askoz zaurgarriagoak, askoz lan prekarioak direla, eta hori lan merkatu orokorrean hartzen badugu, baina gure erakundetara joaten bagara eta enpresatara joaten bagara, segregazio horizontal hori ere eman egiten da. Ze departamentu batzuk feminizatuta daude eta beste batzuk maskulinizatuta. Eta bez, industriaren esparruan, ez da kasualitatea, gizonezkoek egiten dituzten lanek ere, soldata altuago dituzte departamentu batzuek, historikoki lan hoiei aitortu zaielako, zuk esan duzun bezala, prestigioa, lan indartsuagoak direla, balio gehiagokoak, eta emakumezkoa dauden departamentuak ez.
ordan hor dago arazoa, ezta? Gai izango bagina, aukiko bagenu aukera sistema pixkat aldatzeko eta lan guztiak beste modu batean balorizatzeko, baina uste dut oraindik nekez gertatuko dela hori, ordan horregatik ikusten da, ez, pixka garrantzitsua dela. Eta nik uste dut horrexegatik dela oso garrantzitsua, segregazio honek existitzen duela, eta noski, horizontala bai, eta vertikala ere bai. Ze emakumezkoak gero, prestigio dun, zuzendaritza karguetara eta zailtasunik aragarriekin jarraitzen dugu, ezta? Orduan, errealitateak horrela izan da, segregazio hauek eman da, arrakala horiek mantentzen ditugu, eta ikusi behintzat aurre ikusten ari diren hau gertatzen bada, arrakala horietan sakontzen jarraituko dugu, ezta? Horregatik nik uste, nik behintzat ez daukan pentsatuta termino hauetan, ez? Oso foku interesgarria iruditzen zait, batez bezaten gabiltzen nien, arrakala udalako azkenien, ez talako esaten dugunean emakumeak gitxeago kobratzen dutela, ez da zuk eta nik, zu mutile izan da, ni neska izan da, lan berdinarekin gitxeago kobratzen dugula, ez dira ulertu behar gauzak horrela, estrukturei buruz, egiturei buruz ari gara, eta normalien, hortxe, prekaritatean eta batez be, egoera txarrenatan dagoen jendea, emakumeak dira, eta hori gabiltze esaten. Azkenien sistemak bultzatzen gaituelako lan batzuk egiten, bestirenak hain garrantzitsuak ustez. Hori da, eta gero lan pila bat egiten dituzte emakumeek nagusiki, adibidez, lanak izan arren, lan produktiboak ez direna soldatarik ere ez daukatenak, ezta? Orduan horrek, azkenean denak, eta esan duzuna, egiturazkoa da, eta fokua altxatu egin behar da. Europan bataz beste, soldatarraka leuneko 15-koa da. Bataz beste, herrialde bakoitzak edo kontutan hartuta, ez? Orduan zentzu horretan nik uste dut oso garrantzitsu dela, eta askotan gainera eztabaida hauek eraman beharrean zoomera egiten duguna da partikularrera. Bai. Ez? Eta orduan eztabaida oso zaila da. Ze honek daukana da, azkenean bereizkeria, desberdinkeria, ikusi behar ditugu arazo estrukturalak bezala, ez da? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta baina nukune da hilaski pixkatola borobiltzeko, baina batetik esatea, erreferenteak ere garrantzitsuak direla. Eta erreferente falta betikoa da, eta gainera hemen elkartzaren bakoitzen beti horrela gabiltzalako, guk gure genealogiarik, emakumeon genealogiarik ez dakigu. Ez da horretaz hitz egiten. Zenbat zientzialari teknologian adituak izan direnak ezagutzen ditugu, zenbat emakume ezagutzen ditugu. Ni Marie Curie eta beste pare bat kenduta... Hitz egin dugu anarekin horreri buruz eta egia da. Ez ditugu ezagutzen, eta zerrenda ez dakit denporarik emango digu, baina, ez adibidez, ez dakit hau bera izango den, adibidez, behire bera da. Eta hau, atzo, Nuria katalana batek aipatu zidan zenik honen berri ez naukan, hau Pilar Careaga Basabe da. Nik enuen ezagutzen, eta pixka genealogia, ez da frankista izan zen, Bilboko alkatea izan zen, emakume bat Bilboko alkate 70. hamarkada hasieran. Niretzako kurioso da, entzundare ez naukala. Zelako izango eta zen, Frankok usteko alkate izaten. Baina hau izan zen, 29an lehenengo emakume ingenieria Espainiako estatuan. Eta hor lokomotoran ikusten dugu, ze lehenengo emakume izan zen lokomotora gidatzen, baina ez zioten utzi, karrera bukatu, papelet, asignatura guztia gainditu zituen, baina 2 urte behar izan zituen, erre ibili omen zen, berak praktikak egin nahi zituela eta karrera bukatu nahi zuela makinista izaten. Eta 2 urte behar izan zituen, eta bera izan zen lehenengo moto, ez? Tren bat gidatu zuen lehenengoa. Eta gero nahiko figura omen zen, bere saldi batzuk irakurri ditut, eta ere atentatu bat egin omen zion azken 70. hamarkadan. Figura kuriosoa, Pilar Careaga gau. Bortxe utziko dugu bai, ateak zabaldu ezkero, zeharkatzeko prest gauzela bai, baina foku orokorrak jartzi eta ze garrantzitsua dan bai. Iraitz ez dakinik, betaurreko moreak jarri eta pentsatu den dut bizitza aportu zaidala, baina eskar. Batzutan bai, ez da beti behar bada ezin dira beti. Da gero batzuk esaten dut, beti zabete gauza berdinarekin, noski? Eta lata eta betaurrakoak aldarrikatuko ditu dalako beti, eta udena esan da, eta teknologia eta hori dena, beharrezkoa direla ala ere giza eta gizarte zientzetako ikasgaiak ere bai, ze badirudi guzti honek ez daukala inongo loturarik horrekin. Eta teknologia, zientzia garatzen da kultura konkretuetan, garai historiko konkretuetan. Eta ez oso kurioso egiten da esaten dizutena, filosofiak elkentzuko lute, karrerarik historiako ezagutza galdera gehien planteatu dituena, eta badirudi bi gauza giza gizarteak eta teknikoak eta ez pixka giza gizartekoa garela kontutan hartuta, aldarrikatzen dut bere garrantzia. Gora giza gizarteak betiko. Eskerrik asko Iraitz.